eskerrik asko tortzatik hasiko gara gaurko hitzaldiarekin, momentuan Luis Mari Zuaik atorri zaigu. Errandu da, pixka bat, mendiko kirolen gaineko lako hitzaldi bat, eragin, ze uzbaz. Bera da, Euskal Herriko Unibertsitateko lehendakaria, eta gero, eta erandak izuek gero landerak egiteko aukera dela, eta orduan prestatzen batera. Arratzaldeon da Vitoria danor. Lehenik da behin, eskertu arkamurrakoei, nekin kontatu izan da aukera horretiko. Eta gero noski eskertu zuei, gaurko egunean izan den gauza pili egin zuen agendak guzti gozatu eta honea itorri izan da. Oain ikan masoka galitzen zate eta animo zuek eta itzali garantzuliak dira espezie egiaz estintzioen. Oain ikan batzuk hemen herrian gelditzen zezkigura, bizko elementua da eta eskertzen. Aipatu duen bezala, nire planteatu zidaten gaia, espaldian, bakizute ugaltzen ari diela mendian eta babesgunetan antolatutako zenbait kilo jarduera oso masiboa direla, jendetza biltzen dutena, eta hori esatenak eskagarri eta bizeotenak kaltegarri ingurumenean. Orduan, ingurumenean aditu baina nahi zuten kirol eremuko norbait ekartzea pixka bere ikuspegia edo bere berzilua edo zantzaldera, eta orduan, saiatu naiz pixkat hori kontatzen. Galdera nahi erantzuteko, neskan bi hitzaldi prestatuta eta publikoen arabera, mendizalei kaina sartu handien edo korrikalari kaina sartu handien, eta pixka koratu nez da, horren arabera ze pelikula edo ze berzio kontatu. Azteko, pixkat de formación profesional, azteko nahiz terminologia pixkat zehazten edo termino batzuk edo pixkat argitzen edo. Jarduera fisikoa muskuek erain dago eta kalorik erradura ditzen duten gorputzeko edozein momentu. Hau da, gu lanea joten garenean oiniz guazinean edo bizikletaz joten baldin bagara eta edozein jardu egiten deula, baneke fisikori jarduera fisiko ere duen sartzen da, kontzeptu horren batean. Ariketa fisikoa berriz, sasoi fisikoa hobetzeko asmo, sistematikoki prestatuako gorputz mugimendu jarraituak. Alegia, poltza hartu eta kiroldegira joten baldin banez, ja asmoa da, borondatea da, helburu bezala, osasunentzat onuragarria den zerbait egitea eta entrenamentua egitea edo. Hori, ariketa fisiko kontzeptuan edo sartzen da. Eta kirola izateko baldintzak nahiko zorrotzak dira. Nazioarteko federazio baten barruan, araudi baten barruan, epaile baten zainduta sarkapen erbiratzen, baldintza zorrotzak bestela, ja ez da kirola. Profesionalek ere komunikabideetan eta ez dituzte ondera entzetan. Zaten duten kirola hona da osasunaren zat, eta gazte zairakotzen da, ez kirola, ez bide hitzeiten, ariketa fisiko ez eta pixkat kokatzen dute. Gaztelera zerabiltzen denak horren moda bat da AFMN, Actividad Física en el Medio Natural. Euskera fisiko nintzateke, ingurune naturaleko jarduera fisikoa. Eta bien, sarkatu dira, lubrean egindako jarduerak, urarekin lotu durikoak, airean loturikoak, eta gero hartzen zuten, zua deitu zuten, motorrekin egindako jarduerak eta. Ideia bat diteko, salkapena klasikoa da, zuten da, jarduera baino gehiago zerrendatzen dituzte. Artikula 20 piko realde ditu eta eta sakonduta dator, eta bakarkan eskema sistematiko bat edo idea bat diteko. Orduan, naturan edo jarduera fisiko pilia bat egin daitezka, daudela aukerak edo. Du esigaliateko guztiekin. Esanguratzuenak gaurko gaiare lotuta, dira batez ere mendilastaketak, bizikletak egindako jarduerak, eskalada, parapente bat entalakoak, eta sartezko kuat eta alako esteleta bat. Ni zentratuko naiz nagusikileko eta mendilastaketetan. Baina esan dakoa, eskaladari dagokionez esatertako Gipuzkoa eredugarria da eta hortikan kongresoetan, biltzarretan eta komunikazioak eman dituzte eta bat, hemen nola dagoen antolatuta,
nola hemen eskalada taldekin batera araudia elkarrekin jarri dan, joaten bali mazareten hortikan, eta paretetan biak ikusten baituzue letreroeketa bat, beti jartzen du, ze feitxetan ezin dan bi horiek erabili, dago nolabait elkarlanean eskalada taldekin oso ondo antolatuta da bat, eta da eredugarri eta kanpoan erakusgarri aritu dira nola antolatu izan duten, barne aradori eta bat. Bueno, duela oso gutxi, hilabeteotan, euskaraz daukagu Egunkari Nazional bakarrean, etorri zen elkarrizketa bat Susori. Suso Donostiarra, Alemania bizi da, baina, bueno, da Julio Villar, baina espetzen dela bere munduari bira, belantzi txiki bat eman zula eta bat, bueno, niekin ibiltzen zara eta bat, talde garaikide hortako bat da. Eta berak esaldia botatzen zuen. Orduan, zerbait subjektiboa, pertsonala, eztabaidagarria, bakitzak bere iritzia du, baina berak aipatzen zuen nola, bere ustez, bere garaian bizi izan duzuen mendizaletasun muga edo, ura baitzala benetakoa eta geroztik bat da bera jundal eta gaur honekoak, ez dala gara hartako bezala. Ni ez da gatzen ari nezenean zenbat jendekin, gaur egun gazteak ez direla mendielkartara etortzen eta bat, eta esaten diate. Baina federatuta daude eta mendira joten dira. Beraz, horrendik esaten diet, baina. Mendizaletasunaren eta guk ezautu den mendielkartetako egitura honen onduretariko bat da, nire ustez, sozializatzeko daukan ahalmena. Erregintzak suposatu izan duen lana. Azkeneko Pireneekan ikusiko zenuten nola Antzulako menditaldekoak edo eskatuta gazteak etziela etortzen eta bat, nola programazioak dintzuten, da plangintza bat, eta nahi batzen zuen. Elkartea sortu genuenean, asmoa zen, mendiaren inguruan zegoen kolektibori ea lortzen genuen batzea eta elkartzea eta bat. Eta zentzu horretan, esan dakoa, gazteak federatu egiten dira, lizentziko puntua oso daukagu, asko dira, bere karaben hartu eta bikoteakin edo kuadriatxokin junten dira, baina bere kauz bintzen dira. Orduan, gizarte honetan, hainbeste salatzen dugun individualismoa, eta hori, garai bateko mendielkartek lortzen zutena herri barruan edo hori galtzen ari da. Erabakin bezala. Egin dago lan batien egoratzen ez baten nola esatzen garai batean, taiartik atatzen izan, eta nola jungo izan. Jode, mendielkartea eta hori izan igandeko betera komentatu, eta ez da, betiko launak izan da, haintxe gioa saltzatzitxon. Hori bagatzen dugu. Garai batean, mendizaletasuna lortzen genula, disfrutatzea joan, paisajea ikusi, gauzak dastatu, gozatu, ordulariaz hastu, gidean zerbait erakargera ikusten bali baketun gelditu, patxadan, presai gabe, disfrutatu, eta bat, Sebastián Álvaro, Alfilo de Posibileko zuzendariak, esan bat zeukan, si vas al monte teniendo problemas en la cabeza, a la vuelta o no los tienes o son mucho más pequeños. Alegia, mendiak badaukala katarsi funtzio hori deskonektatzeko, astutzeko, libratzeko guztiaz eta lasaitze helburu hori, ezta? Eta garai batean, mendizaletasuna filosofia hori da ikuspegi horrela eratu da, ez? Prestari gabe, gozatzea, eta bat. Eta bali hori, gaur egun, gizartea eta jendea eta aldatzen ari den neurrian, beste gauza batzuk ere aldatzen ari dela. Eta balio horiek mendira erabaten ari garela. Horreldo, Messnerrek bazegoen esaldi bat, eta behar izateu, alpinismoan gehien aldatzen ari dena, ez dela materiala eta teknologia eta zerta bat. Gehien aldatzen dena, ari dena, dela filosofia. Hau da, mendira, ze ikuspegikin, ze jarrerakin, ze asmokin zuazen. Hori dela, bere ustez, goiti bera aldatzen ari dena. Horda, pertsona bat, jode mali bada mendira,
kartola esatuta, justu nun zabaltzen duzun, nahiko landezkoa hori begiratzen eta bat, ezin dezake gozatu ingurunen daukan basoaz, edertasunaz, ikusgarritasunaz eta bidanaz. Nahiko lan baditu, txorratei esagotagoa nun hankazatzen dek eta horrekin dira. Orduan, badira ikuspegi desberdinak. Baina ez nezeko bakoitzak bere galero ezek izango ditu, eta... Bueno, honen esaldi batzuk, zaindu dezagun Mendia liburua mundu guztientzat aholku garria, euskeratu daukagun asuak. Lehen aipatu dugunaren inguruen. Kompetitibitatea, lehiakortasuna, hori gero eta gehiago ari garela Mendira eramaten. Eta lehen, lasaitzeko, disfrutatzeko, deskonektatzeko zena, hor ere ari garela sartzen, errendimendua, zailkapena, maina, eta zertan. Orduan, reivindikatzen du, aldarrikatzen du, Mendiko, betiko balore tradizionalak, berezuleko berko dituzkela, eta Mendia zertarako da. Beste esaldi badaukanek, Mendia ez da parke tematiko bat, ez da tartan pista bat, ez da kiroldegi bat. Ez dugu gure aisialdirako, gure kapritxorako, gure apetarako ondo pasatzeko erabili behar. Tradizionalki, gizakia Mendira joan izan da, lehen gaiak eskuratzea eta bizirauteko behartzuna. Eta harreman sinbiotiko hori galtzen ari da. Gaur egun erabiltzen dugu bakarrik, guri aisialdirako, komunizengunako eta da. Beti uste dut denbora pixka batzuak irakortzeko eta gero. Emakume honek, testuinguru horretan, zenbat lan inbar izan dutezun, emaitze bitara iristeko. Zenbat borrokatu inbar izan dutezun, bere testuinguru horretan, garaipen horiek eskuratu izan. Eta behin eskuratuta, atzea behiratuta, esaten dugu. Nik hau lortu ditut, dominio horiek edo, baina Mendia, niretzako benetan, Mendia behar du izan, lasaitzeko, deskonektatzeko, ondo pasatzeko, horregila. Dia iritzi pertsonal subjetiboak bakoitzak nahi duna pentsalizake, baina jende adierazgarria, jende esanguratsuak, bere hitzak, bere pixka izan dakoetak. Eta iazkenengoa. Denok ezagutuko dugu Pierre de Coubertin olimpismo modernoaren aitak botatako esaldiura, Citius Altius Fortius. Aldan eskarrena, aldan altuena, aldan indartsuena. Juanjo Sebastianek esan horrek buelta baten dio. Esaten du, hiritik ahalik eta urrunago ihes egiten saiatu bagera, gero han lasai ibilian izateko, bertako gauzak errespetatuz eta hankasura jarri gabeta bat, eta errespeta handiz, hau da, hangoa urbanizatu gabe, desnaturalizatu gabe, segon bizena utzita. Eta kirolean egiten dugu lehen da bizi beroketa eta gero ja heltzen diogu kontuari, beroketa bukatu dugu eta ja azten gara gaiarekin. Zenbaterniako kalte egiten dute, edo nargarriak dira, edo emangarria, edo nola ikusten dugu horrako jarduerak antolatzea horrelako gunetan eta bar. Ez gehiatuko hemen, baina badakizuen beti lastoketak mota bat baino gehiago daudela. Distantziaren arabera, desnibelen arabera, eta bar. Arruntak, maratoiak, trailak, kilometro vertikala, eta bar. Estatu mailako mendifederazioen arabera eta Euskal Mendifederazioen arabera ñabaldura dituzte, zerkapenean, baina ez gau horretan zartuko. Piskat bilakaera estatu mailan kopuruz nola joan dira. Modan jarrete dira, boom bat dago, eta hau da duela 10 urteko datuari hauek. Grafika hau duela 10 urteko da. Moda guztiak bezala, bere goraberak izaten dituzte, baina, eragina ingurunenarekiko nortu nahi bali badeu, kopuruak noski zerrezan handia duka. Eta nun jokatu behar dira, nun burutu behar dira jarduerariek. Mendia, baina mendia nun. Hemen ez dut jaso, lehiendak edo dio, gorri iluna dira babesuneak. Eta arroza edo kolore argi da, babesgune ez diran mendiko ere muetan.
Hor, ikusten zuen danak babesgunetan burutu behar dira karrera guztiak. Lasterketa guztiak izan behar dute, izendatutako lekuak, babes neurri horiekin, jende gutxi funderia eta arauza gotzekin, horrelako lekutan izaten dira lasterketa horiek. Anatzetik ez da jende ikustenan, estatuko erkidego desberdin izena daude. Eta, ikusiko zen dutenez, mendi lasterketa gehienak Katalunian dira, baina, Danian daude. Hau aurreko datokin batera, zenbat burutzen diren naturgunetan. Hemen daukazue erenekoak eta erabat naturgunetan jokatzen dira. Eta gero da, hainbat babesguneetan jokatzen diren karrerak urte betian. Claro, babesgune batzuk oso handiak dira, ez da berdina Europako haitzak edo hauetan. Baina horri ikusten duzu esate baterako, urte betian, babesgune batean, ia 100 lasterketa jokatzen dira, hau da, urteko datuak. Horrelako datu pila daude hortik handiututa, ez zaitutela aspertu nahi, eta nire ditut horra gutxi batzuk aukeratu. Nafarroan esate bateko urteotan, 30 lasterketa jokatu zen. Nafarroan bakarrik, 30 lasterketa, mendi lasterketak urte horretan. Hemen Euskadin pilua dauzkagu, hauek dira puntuagarriak sailkapen horretarako eta baina egon daude izugarri. Eta jaztekean zemen jende aurkezten. Uste izuet, denbora pixkat irakurtzeko eta entzen dugu berea da. Ikus dezakezue, Bartzelonek formakuntza akademiko jasoa dauka eremu zehatz horretan. Natura berreskuratzeko, babesteko, zaintzeko, eta bea militantzez eta bokazioz hori du bere guztoko gaia, eta gaina lortu lanbidez, eskumene izatea, hortan lan egin alizateko eta Eta blog badauka gai honetan lotuta, oso sakona, eta oso egokia eta Eta, guain, azken aipamena. Bera, mendiko lasterketaren korrikalaria da. Beak parte hartzen du korrikalari bezala, mendiko lasterketa. Orduan, beak zaindu nahi ingurumena eta hori da, baina aldi berean, bera korrikeita gustatzen jo menien eta parte hartzen du horrelakoetan. Eta bere blog horretan asko lantzen du gaia. Bere blog horretan, beak besteak beste, 2008an idatzizun lasterketa alden inguruan. Lasterketa baino gehiago dira, baina gehitzen diote, Gran Trail dara egutxo gehien zartzen dituzte. Berak idatzizun esanaz, nola zan posible lasterketa horrek ez edukitzea mugatuta partere kopurua. Eta berara erantzun ziotela edo, web horrealderen akatz bat izentzala eta ez mugatuko dutela. Eta gero zenbaka behar zituztela. Lehen jartzezun, indefinido, nahi apuntatu zintezkela. Eta honek blogean egorra sartu ondoren, intzuten mugatu. Mugatzen hasi eta pixka gizan mugatzea bazen. 3.000 pertsona. Eso es mugatuko dugu, nahi mugatuko dugu. 3.000 joan daitezke. Baina, honen blogak indar handia dauka zentzu horretan. Eta beste anekdota bat, hau ez da tipo nena, baina hau lortu zuten lasterketa bat bertan bera egitzea, debekatzea. Parte sartu zuten epaitegian, eta karrera burutu baino ere nik erakortzen zen, 24 ordu jartzen zuen, bitzai epaia egin zula, lasterketa hori debekatu gara hasi. Jun bertzula, pasabertzutela, hartzan babeserako gune bat non debekatuta dagoen jendea pasatzea eta bat, eta epaiak izan zula, nola zoztezuek, eta bertan bera genditu zela lasterketa. Lehen esan deun, Manuel Medio Ambiente edo tiporren eraginez edo, bere blogan idatzetako artikulu baten eraginez edo, abiapuntu hori hartuta, periodista batek hau idatzi zuen, La Vanguardia. Horri aldezoko kronikata bat, eta hautzak hartu zitu. Ez alde bezala da aipatzen du, lehen esan dugun blogari horren datuak eta bat. Blogari hori asartu nintzen, zerbeak bere ikuspegia da, lasterketak egin behar direla, oso arau zorrotzekin, zaituta, eta zeta bat. Eta behar ezatzen titularra oso
hori sensazionalista eta zertan da. Baina, bueno, eztabaida hori hor dago nahi gainean. Ze kalte egiten dio ingurumenari mendiko lasterketa hauek? Bai landareari landareak murriztuz puskatuz eta bar, bai bere komposizioa aldatuz, bai sustrato vegetal aldatuz, bai espezie berriak sartuz hainbeste jende mugitzen da larraldea eta bar, lurzoruan materia organikoen kopurua eta hori gutxitu egin daiteke, osagaia bat bestea mutu daiteke, erosio edo higadura egon daiteke, konpaktazioa askotan zapaltzen bali modu, gero horrek ez du urik filtratzen. Eta horrek urik filtratzen ez bali modu, urak gehiago korritzen du eta higadura jota begira kalte gehiago egiten dio ondoreko urrei eta bat. Urreren moesekitzea, egazte dagokionez eta zerek eta bat, nik uste gauzak egiten dira zentzu komunekoak ulargarriak eta ez dela gehiago sakontzea edo merezi. Beste egun karikatiko gauzati bat, lasterketa batean neurketa intzuten. Eta batez beziko bateatzen zitzaien kilo erdia korrikalariko. Zortze esan zagoa. Gipuzkoako Mendi Federazioko arduredunekin edo hitzen horren inguruan, da berak esan zian, izugarrizko aldaketa edantzala hasi zianetik irona. Lehenengo lasterketa hauek Mendiko Federazioak jute ziala ibilbidea hori egitea eta garatzetik, eta desastre bazala habitualiamente ontzan lekutan, eta aurrera ere botatako edalontziak eta erabili zituztena eta korrikazio bastela desastre gaitzen zara. Baina hori jaldako zara, hori hasiera hartakoa gertarek izan zela, eta geroztikan esaten du, antolakuntzak bai arrondatu zela, kontratu zela, eta gaur egun oso txukun gelditzen dela, pasan doren oso interestu dela. Baina sortu, asko sortu. Bueno, baina zergatik egiten dira, mendiko lasterketak edo kalteak bakarri bali baditu, kenduta fuera, ez? Ordu, kirolen mundua edo kirola bultzatzen ibiltzen gareno, beti izan behar daukau, onuragarria da hiritarrak animatzea, jardura fisikoa egitea, onura asko ditulako besteak beste osasun ere moan, baita ere emozionalea, psikologikoen eta bar. Manual guztietan, mendiko lasterketari lotu dugurikotan, jartzen dute oso onuragarriak dirala gizartean artean zabaltzeko parke naturalaren balioak eta. Valorar el patrimonio natural eta gero bitan eta jartzen dute. Karrera hori esker, inguru horrek daukan aberastasunak hori gizarteratu egiten da eta gizartean artean zabaltzen da hori dara jartzen dute. Inguru horrena gerturatu, sozializatu, onura ekonomikoak. Dana jartzen dute, landa eramua despopulatzen ari dela, eta behar diala bizigarriak, pizgarriak, herritxiko egiten da, diru zarrera bat izan dezaten, edo zerbait iturri bat hartik edo den. Hauek ongi etorri direla. Eta azkena jarri dugu, bide zarrak eta garai bateko herri bideak eta olakoak berreskuratzeko oso baliagarri dira jarduera hauek. Egiten dira, saiatu ez bidegarriak egiten bezik lehen erabiltzen zirenak erabiltzen, eta orduan, galdutako sasiak estalitako zenbait bide bat irikitzen dira eta berreskuratzen dira eta bat. Beste lan bat eta ikerketa eta proiektu bat interesgarria urratz importanti zentzalako, 2008. Hau burutu zuen lehen ikusi dagoen Manuel Medio Ambiente edotik horrek edo aurrera eramantzun, demandan egintzan, eta hola pixka gainetik komentatuta, 7 urratz edo ditu. Berak zertzen du, edozein horretan, hau egin gaur litzatekeela. Lehenik eta ben, zergatikan onuragarria da ingurun honetako hemen mendil lasterketa hori egitea, aztertu hori, ze onura dakaskin. Gero, inguru honetan zer dago, ze balio dago, faunatik daude ospetsuak, ze landaretzan duta dago, ze urputzu dago, horren inventari bat katalogo bat egin, inguru horretakoa. Gero, lasterketa nundi pasatzen den, ze maten etorri daiteke, kontatu ze ibilbide daukan eta lakoak eta bat. Gero, ze kaltetu daiteke, ze animali espezie, ze landaretzak, hori ze kalte egin daiteke, horlakoak ez gertatzeko edo gutxitzeko ze neurri proposatzen diren. Gero, beti kalteren bat nahi beti izoteko da, eta azkeni, valorazio orokorra. Orduan,
berak lan hori egin ondoren, gaur egun, mendilazterketa karrera bat eskatzearen joanak, fitxa bat bete behar du, pixkat atal hauek osatuz. Nik hemen galdetuta, esan zidaten, inoiz ez dute lasterketek atzera bota. Oso zaila ez daizeko. Baina, pintzat, burua negatu behar dutela, honen inguran neurriak hartzen da proposatzen, eta zer dira. Aipatu dugun, demandako karrera hortan intzuna azterketan, berak erabilizun horrelako sarrera bikoitzeko matriz bat. Hau, handik ondoria kolkoetelako letra handitu da, guain ikusiko du urruko diakotan, baina da pixat ulertzeko. Ezkerretik horizontalean sartzeitun adierazleak edo indikadoreak dira ze jarduerak egingo diren. Eta gero, vertikalean, goitik bera datozenak dira, eremu da lagai horretan jarduera horrek ze eragin daukan. Betxe gurutzatu egiten dira. Orduan, eta hau da, urruko diakotan letra handiagokin ikusiko dut. Orduan, jarduera orokorrak, zehatzak, eta orduan, pertsonak ibilgailuekin da ibiliko dira aurrera atatzea, ibilbidea markatzen ariko dira, bideak garbitu egin inberko dira, kartela kolokatu berko dira, eta horiek ze hori dauzkaten. Zarata, usaina, lurra zapaltzea, partikula esolte, kutsadura, eta bar. Eta gero, hauek, inbiarretugu esan da bezala, hor goitik bera vertikalian, jarduera horrek zera gina dauka, landaretzarekin. Jarduera horrek zera gina dauka, faunarekin. Hau da, hori ikutzatu behar da, hauetako eremu bakoitzarekin. Lurrazaleko urak, uraspiko urak, horietako jarduera bakoitzak, zera gina daukan, aipatutako eremu bakoitzarekin. Eta gero, sailkapenean, horietako bakoitzari, lau maila hauek edo esartzen dizkio. Onargarria dala, tamainan dagoela, serioa da peskargarria dala, eta larria dala, eta debekaten berro ditzatekela. Aipatutako parametro bakoitzan gurutzaketa horretan. Demandako honetan, bere sailkapenean ere guztietan, danak atezin onargarriak. Bateragarriak. Kompatibles, hartzen du behar. Baina banan aztertzen ditu. Fauna, noratzen ez, lau espezie zetarra da. Jartzen zuen salamandra noseke, bestizian egaztiak. Eta justifikatzen zuen, haiek daude basoan zubaiztarten ez da izan, eta lasterketan pasatzen da bidezidor batzuk daudela basotik urrutik ez da izan. Eta horietako bakoitzak justifikatu du, ardu ditu, zergatik onargarria da, bateragarria da, animali espezie horrekin eta da. Nei honera, aipagarria gintzat, hortik irakorretuten besteekin, abuztuen zala hau, eta behar esatzula, erreka inguruko lekuetan, bidezidor bat dago, inbertzala erregaiatu, hautzik hautza eskuteko errekara. Hori zen da, honen lanean topateten berezia bestetan topatu zen. Abuztuan, errekara hautza eskuteko, korrikalaria pasaurretik, erregaiatu inberko litzatekela, bidezidorra eta bat. Baina, esan datua, banan faunako animali bakoitzarekin justifikatzen du, argudiatzen du, zergatik ez dagoen tabalkarik eta bat. Horren ondoren, 2008an, orduan FEDME, da estatu mailako medifederazioa edo, beharra sentituzun da, entzun txosten sakon bat, adit asko kontatuta eta bat, zen neurri hartu zitezkeen horrelako lasterketan, ingurumenerikiko eragina gutxitze aldera. Totxo bat piratuta bat. Urte batzuk gero ora, atletismo konfederazioak, beste egin zuen. 2009an atea zuten hori. Baak izute hor pastela partitzeko garaian edo erle asko kontatzen dira da, hor eztabaida legala dago, mendi lasterketak zeinek antolatu horretzen dut, mendi federazioak eta atletismo federazioak. Eta hor, epaileak da entzazte hortartean, horlako alturatik gora hauek, asfaltuan hau baino gutxo bali badago hauek, orduan, interesak zantzen dianean, berberetik juntatzea jendeak esatara. Eta esan gara dago, askotan hau irakurtzen duzu, eta antzepaten da, beste irakurri ondoren, ari dirala berai beria egiten. Eta hor dago, beste baino ere esituz malugu da. Bestia jartzen bali badugu. Baimen guztiak eskuratu arte, ez publizitatu lasterketa, eta zehar, ez dakizan.
Eta hauek jartzen da, behin hasita eskaerak tramitatzen, publikatu dezakezue zuen lasterketa, eta zer, hauek dira, malgua Eta gero atela beste totxo bat ere, antzekoa, baina orientazioko lasterketa begira, eta zer. Eta, 2006an, atera zuten, hau Europatik datorren Europark edo, baina, momentu zertuko duzu, adituen talde horiek txosten egin zuten, neurriak zein dezakegu lasterketa horiek bere eragin edo minimizatzeko, txikitzeko eta bat. Horda, ikusten duzu kezka egon badagoela, honen ingura lan asko egin dela, eta argitaupen eta asko dela batean. Ni zaretzen horien informazioa pixka biltzen, sintesi moduan nola, guain zuei pixkat klaseratzeko. 10 diapotorreko dira, pixkat oso gainetik gari jungorez, apatzea jungor dut da. Baina, gainean batzuk egiten dute sailkapena, probaren aurretik, proba bitartean eta proba ondoren. Bestatu egiten dute, kolektibo bakoitzari zuzen dut, eta pixkat informazio guzti hori bintzea, ez da lan erresa, baina, zaitu ez. Eta gida hori eta zertarako, irakurrita dena hori. Bueno, 10 diako dira, ez ditugu zoik irakurriko, ibilbidea, lehen zeuden bidezidorrak erabiliz, ez hazikarriak egiten daztak izan, irtera eta elmua izen dedila errizka barruan, asfaltuko errepidean, ze hasiak eta jende klia bat dana bat izaten dieta bat, hori izen dedila asfaltu barruan herrien eta bat, eta gaina megafonia eta musika eta zara, eta hori herri barruan izan dedila. Baitan izaten dute, irteratik gertu ez dedila egon naturgune, babestu beharreko gune sentibera eta bat, ze hori jende pila joten da, eta horiek egon ditezela, ja harindu dienen eta metu denean. Eta bat, eta neurri pila bat, mundikan pasa, eta ibilbidean horako egin, eta horako kontuak eta bat. Publizitatea eta difusio eta kartelak eta bukatu dugu oso arraz jasotzeko moduak. Ez erabili tornilloak, zugaitza eta izolotu kartelik, megafonia eta bakarrik herri inguruan, ez jun sponsoran panfletuak eta hortikan bakarrik edo elmuga edo irtere inguruan da bat, pixat horrelako kontuak. Hau lehen komentatu. Horrela guneak, gaur egun, lasterketak gehienetan, horrekalariak berak eraman behar du, bere autosina edo bere esatelakoa, eta han beteko diote eta bat. Baina lehen, motelinak edo plastikoetan nosak hartuta geobidean bota eta horrelako zaizta dira, horreari eraman arazi egiten diote, berak irandikan edan izan da horrelako kontuak. Eta baita ere batzera jatzen zen, bakoitzek pegata jarri zure zenbakiarekin. Gero, ikusten bazuen mendian bota eta ez da izan, hau zein zen, horrelako anogune hauek ere baita ere kotxe eskuteko nuko lekutan. Ez dira gertatu dira 4x4 binda ez dakina juten da, traste guztiak eramaten da, kartzen da, horrelako neurri asko proposatzen dira. Zaborran azan esanik ez, sailkatutako konternetetan bakoitzak bere lekura talik eta gutxiena eta bestela bakoitzak bereak jasotzea eta horrelako kontuak eta bat. Ardura duak beti bukatu dugu dana jasotzen egun berean eta horrelako kontuak. Presak adekazten hauek, zigizabadian desnibela hundikolako lekutan beti zuzenin hartzeko tentazio izaten dute, araudia jarrita dago, horrela ikusten dutena, bere ala eliminatuak kanporatu izango dela, zinetik bidetik arte, eta kontuak. Eta, ez dezen baiteroko gauzaroko ingurumen adiktuaren eta epaiaren figura. Antolatzaileak behartuta daude, inskripzioa ematen dutenean zen, pertsona bat eta titulazio edo formakuntza bat edo du, erabakiak hartzerakoan ibilbidearekin eta gero gainera dugu dela, kontrolatzen neure hauek zaintzen direla, betetzen direla, eta zerra. Eta lehen kontu bat, beste aditu batek asko indar handia ematen zion, probari begira neurriak hartzen ditugula.
baina asko egiten dugula jende hori dena internatzen jarroten dara hortikak, eta horrei behina ere neurri gartuazko miratekela. Eta bueno, bai, hori, interesantea da. Asko azpimarratzen dute bukatu eta geora, batzu egiten dute antolakuntzak diru zati bat erabili ingurun hori gero berreskuratzeko. Batzu egiten dute gero voluntarioak eskatu. Hainbeste zapaldunan, hainbeste korrekalari joten hori, txukuntzeko eta txorraki eta nola berreskuratu eta zer landatu eta zer. Orduan, atletismoko zeukan esan bat, atletismoko lehen epatu dugun gira horrek, esan bat, las carreras sirven para conservar, promocionar y mejorar el medio ambiente de los entornos. Botatzeko, paperak gana eusten du. Orduan, batzuk azpimarratzen dute, lasterketa ondoren ingardala pasatako bidetik hori berreskuratzeko lana edo. Eta batzuk voluntarioak eskatzen dituzte, beste batzuk, gaur eskampuko erakundu bat edo, dirua aurrekontaren zati bat horretarako erabiltzen dute eta. Bueno, eta aia bukatzen, bai. Neurretariko bat zen, lasterketak noiz egin. Hada, kabietan txoriak fumatzen ezienean eta horrako garaia saiestia, eta loratze aberatzenetan horrako zan izatea, eta zer da. Orduan, proposatzen zuen, irailetik azarora litzatekela egokiena kalterik eraginik txikina egiteko animalietan bat. Ikusten duzuen, antxaskazun. Da berritean, kalte egiten ingo dutenean, gehienak ordean. Eta beste bat, bekere gauza bera esaten du. Horreta ikusten eskerretan jartzen du, amagilea betea gaude, eskerretan gaude. Gaztela daude, leheno febrero marzo, ikusten zuen, udaberrian direla gehienak. Nestan neurri horietan esan, horrez bihatek izan behar, Kilian Jorreten fundazioan topatutakoa. Irakurri, bere fundazio bat. Lehen tipo bat ningunan aritu gara, bain beste bat aipatuko dut. Honek, ikerketa bat intzuna ningunan. Valentziko Unibertsitateko katedratiko bat, eta bera da aditua lurraren igadura eta degradazioa neurtzen. Hone dazka atzerriko beste elkarlanean, beste kolaboratzaile batzuekin, basamortuak nola diren gero eta ere mondiagoak hartzen, nola Mediterraneo aldean kosta batez ere airean gero eta gehiago igatzen eta lurra galtzen eta bat, behortan da aditua, hortan ibiltzen da. Eta intzun, karrera bat aztertu. Karrera berri bat sortu zen, eta intzun lehenengo lau urtetan hori aztertu zuen. Eta hori, artikulu batean dauka publikatuta. Orduan, nik hortekin ditut bi aipamen edo jaso zuek ez gehi aztertzeko. Orduan, lasterketari izan, la Alcudia de Crespins herrian, hor Valentzian ikusten zen hundikan dagoen, eta honek intzun, aztertzerakoan 3 lagin hartu zituen, 3 lagin. Bata, aldapa iparaldea begira zegoen eremutan, bestia hegoaldea orientatuta zegoen eremutan aldapa, eta bestia ordekan. 3 eremu horiek aztertu zituen. Eta bakoitzan, martezen 30 bat metro, eta beste museo zen. Eta metro horietan abertzer gertatzen zen. Beraiek, ja nazioartean edo teknika onartu dagoela eta balidatuta dagoela, egiten dute, barilla bat bota metalikoa bidezidorran ertzetik, eta gero trabeska beste bat. Orduan, horrek irudikatzen du nolabait, hasiera batean noraino egongo zen, jendea honi esotik pasatzen hasi aurretik, noraino egongo zen lurra. Eta behin hartzen du lurzokoa zenbatikoan gastatzen. Eta, 10 zentimetroa ero, neurketak egiten ditu. Orduan, bidezidorra bat noski, erdi parean, izango da sakonagoa, iskin tamaino. Eta berak, esan da bezala, 4 urtetan juntzan hori neurtzen. Eta gero hortik egiten dute volumena atera, eta gero inguruko lurra ere zati laborategian neurtatek zirade atatzen dute, eta volumena jakin da zidadekin, atatzen dute urteko zenbat kilo lur galtzen da. Ordu, korrekalari egiten da, kote pasata eta. Orduan, 4 urtetan esan da bezala neurketari egin zuen,
grafika eta tabla asko dazka, eta ez gara liatuko, orduan, iparraldea behiratzen den aldapetan, hegoaldea behiratzen den aldapetan, eta horrekan, nola galtzen den lur kopurua, pixatuta, masa bihurtuta. Orduan, hiru eremun arteko konparaketa eta bat, eta bere ondorioak zentzu izan ziren, zenbat lur galtzezan, eta hori ja, redaktatzerakoan, kasu honetan, iganduen jasari zinaren da. Ze lur arlote horretan, oso zaila dela materia organikoa hainbeste sortzea, berreskuratzea, eremu horretan, behar ondorioari idatzi zuen. Lehen aipatu dugu aurrekoak esatuzula, atal guztietan, onargarria, bateragarria, garen aribatzen da. Honek bakarrik erotuzun igaldun da, erosituak. Zenbat lur galtzen zan. Neurtuta, masa moduan, kilogramotan. Eta behar izan du, ikerketak transferitzerakoan datuak, maizue, kontu zehiri bat da. Zuk leku batean, bateaz ez emaitza, zuk ezin dezakuzu estrakulatu desan, hau nela lan mundu guztiak bakartatu da. Eta esaten dira, herri horretan, lasterketa horretan, eremu horretan da, behak lau urte pasatzen du neurketak egiten, eta ikusi duzu esan neurketak hartzean, 30 metroko laginak hartuta metroro hori neurtzen eta bat, behak zenbakiekin erakutsi du, hemen hainbeste lur galtzen bali bada, hau ezin da berreskutatu, hau jasan ezin da. Eremu honetan, hau, dela. Eta beste azkeneko ikerketa hori jasbetena komentatzeko, Kataluniako INEF-eko hau egindakoa, hau egitzen mendi korrikalarien inguruko deskribapen bat. Azterketa bat, hori adina, lanbidea, ikasketak, zaletasunak, beste kero egiten zuen datu pila bat, baina agia puntua da, behar esaten dute. Lasterketetan kontrolatuta dauzkagu. Hau eta hau egiten bali badute, kanporatuak, eliminatuak, zigortu eta orduan. Azterketetan badakigu txintxo portatzen dira da. Baina ezki kolektiboa dudana, pasatzen du entrenatzen urte guztia hortik almendien eta bat. Trombiak dute, hauek ez egin garritugu, edukatu egin garritugu. Inberitugu, sensibilizatu, kontzientziatu, eta horretarako kanpaina guztiak, idatzita goiti jerarkeko egetorri eta hau nola inbarra zuen, zen barrean, lehen da bezinako den behizeko da, ezagutu berein nolakoa diran, lortzeko beraiek atxikimendu hori eskuratu izaten, ados egon ditezen, eta lagundu dezaten inkluso proposatzen gauzak, gero kaso egingo bat dute eta horietan beteko bat dute. Orduan, pixkat hortik abiatuta, ezagutu kolektiboa nolakoa dan, gero, ez da irakartatu, neurria proposatu, baina ez balin badute horretan sinisten, ez badute kaso egin behar, alperrik egin behar. Pixkat konsultatu ditudan iturriak eta bat, eta ja bukatzen ari joan, alde azkeneko ari joan. Entzungo zenuten ez, kontratuko zenuten ez, nire planteamentua da, positiboa dela jende animatzea korrika egitea, kirola egitea eta medira jotea eta bat, baina ikusita eragin negatibo handia egon daitekela, hori arautu inberko dela, batez ere non jokatu lasterketa biek, non ze baldintzetan da neurriak hartu beharko egin dituzkela, hainbesteko kaltea egin ez izaten. Dira iritzi pertsona naturala eta partikulara, guain enduko dugu eztabaidari eta zuen iritzi eta bat, saiatu nez pixkat jasotzen hortikan zer dagoen argitaratuta eta zer dagoen ikartua, pixkat hile bat itiko nola dagoen panorama, eta gero ja bakoitzaren iritzia eta zartuko gineateke eztabaidari eta bat. Eskubiko goiko argazkia ez da mendi lasterketa, da Everest inguruko peregrinazio Romeso eta goiko normal bat besterik gabe ez da lasterketa. Beste hiru lasterketa dira beste hiru. Eta bukatzeko beste hiru zalditxo.
galdera momentua. Galderak edo, ez dakit. Bueno, ni hasiko naiz. Karrerak badirudi zozer arautzeko joera edo badagoela. Badago zerbait karrerak ekiditeko. Alegia, ite badia, baina ez egiteko. Osasunetzako oso izango da, holako karrera masibo horiek debekatzeko, erabat nolatzeko edo badago zerbait. Ikusi da, Euskal Herrian adibidez, ikusi da, babesutako ere moetan niondik egun, iten diela. Bestetan gehienak, ikusi dute zera, niondik egun, leku babestutan. Hori zira debekatu, karrerak inkezela zera, asfalto ginen. Ni gau prestatzen ez nintzen Eusko Mendi Federaziokoekin nintzen nuen mendi lasterretako arduradun eta ingurumen arloko arduradun. Eta haiek izaten zaten, kejik ez dutela jaso. Piskat arentuta bezalatik izan duen, ze gairen inguruan nintzen bertu bat da, haiek ez dutela inoiz kexurik edo jaso lasterreten inguruan. Eta bere egiala lehenengoak motivatuta eta interesatuta mendia zaintzen eta zerta bat, eta entzutela ikusten horrelako arazoekin segurutan. Ikusten nian irudia, ez dugu mendia zaintzen ez dira, hori da, hori balori da ez edo zabat bugatu berrekoa, zen agen dugun behar du, ez horri gara mendila azteretan ikustea. Nik ez dakit kexatu behar den hori ikusteko. Une honetan protokolo batik mendilazterketa baimen eskatzeko inbar da bete txosten bat eta gero babesguneko park edo batzerroa edo arduradunak inberdezu onartu. Nik galdutik hemen batzera dute edo nahitu ezatzen. Baina park edo delakoak inberdezu aldeko txosten edo baimen inberdezu lasterketarrak ez duela kalterik egingo ingurune horretan edo babesgune horretan, baimen hori lortu inbarta. Hori gabe ez diete baimenik baten lasterketaren. Baina izango nintzen hitz egitea, Nik eduke errua antolatzen eta antolatzaileak libreria eskatzeko. Zulua beste duenien dago. Nahi lortz ezkik kexan, Nahi iritsi ezkik kexan. Mendi Federazioak izaten behar, eta izkiloa behar iritsi, bere izenean ez zego, Mendi Federazioak oso noaki, horien inguruan, badagoela zestra. Komunikabideetan, hemen. Behar ez duela jaso, bere izenean ez zitzen etorriko egia, berak oso noaki, badagoela. Eta nire etorriz ezkit, zen ni naiz, oitako baimenetan sinadura jartzen du oitako bat. Oitako bietan, zumaiko fritxa eta inurretzako bat. Ni jartzen, eta kontu egin dizate, hori izin alda galeazi. Kontu ez da galeazi, ez galeazi. Araudia, zio, eta araudia betetzen duen edenean, onartikarria da. Eta betetzen badu, ezin da. Edo egokitu behar da, bete dezan. Eta betetzen badu, ezin da ukatu. Ez bila betu berdia, kontu ez da, etzaik iruditzen, ez iruditu eta ez iruditu. Dagoen araudia betetzen du, bat egiten du horrekin, eta hori da kontu. Nik iritzea dut akabarako nahi, ez lasai. Orduan arauak akatu beharko dira. A ver, es que, Sorkari izan behar zaila. Hor, nik usteetena da, igadura dara leku gehienetan, horietan sortzen duna, igadura. Zumaia taldea batean, desde luego, turista modu egize, ja berez, ja historia igadura daka. Eta, oain arte, bertau dara da, bideak zabaldu dira, turistek eta hobeto guteko. Hori baldin bada, egiten bideak babestutako eremuetan, bapen ere berdina. Zenean, papeletan jartiko jarrita baldin bada baimenak dauzko kontutan euki gabe, ja, niretzako, desde luego, de facto, ja, leku batzutan,
hori ez da horrak aplikari, hori zertatzen da. Nik usteaz moda kontua izan zala asietan batzia da. Zalutzen zautu nago, hauetan dezen alkartzekoak, bizi guztia gaitu, edia, alkarrik namaten dira, alkarrik izatu, empatia, alkarrik osatu, gauzak ere, poderik. Zerretak eta hauetatik gauzatu, hauetan karrera jantzien izautu, hauetan baktua da. Nibuni esin ditu nola lehiak mendia ekartzen batzek. Hori, Agorreko zer ditu? Hori gugestu antolatzen, eta gila. Mendirazterketa? Hori baina bai, arrozoi dezu, Manuel, baina ez dut uste pagoetak, eta gaina pagoeta egunian da, izan zen. Pasan zezagoian da, zera jendia pasatu hori eta pasan zen da. Bali uste dut pagoetan bizarrak, onde bat izan zen, ez dakit. Justifikazioaren zea, errabidezko ikusten dut emerestekoa, bidetia da, eta atera da batez ere mendiak lasterketekin eta alako espedizio antolatu komertzialekin. Eta hori ez da lehen ezerrez, eta hori desastre bat. Zen da, kontinu bat, homoa, ezagun da, olako tokiak kolonizatzen, hori eta batzutan, hau abestu behar da, baina dira, erromeriak, bagoek eguna bera, batzen dugu, eta kendikazko eramaten dugu adean. Zabor hori bitzeta, gero vertikal bitzeta, baina azpizunean da, artifikazio momentu batean, impacto hori bat egiten da, toki horretan, babezkoa edo babezkoa bat. Baina berzio joera bat, Baina, zehozen babezten baldin baek, urre gurnia, zaka, karrera jarrita. Puesta en valor, deitze. Lasterketen bum ikaragarri nire argitu dutaz, pilota justizia jetxi da bizka bat. Guentra maute, pilota bum, edo zinto dira montu da, eta beti zon, lasterketa bat zumintu. Hortan, poseseko hori beti. Eta transpirena ikare, egin zuten, desastro. Orduan, bum hori soziologiko kierenez, ikusi zergatik bertatutan nahi zuzen ere mendia zen. Zergatik hainbeste jente apuntatu da notar. Ze grina, ze horroko horrekaitxeko mendia zen, entzatzen naturala zan. Eta hori horrein ja, nik ezakit debekatu egiteken, osea, eragotzea egiteken. Edo ehartzen da konsentzia hondi bat, horlako tokietan ezin da horlako antolatu nunca, edo bestela, arauak progresiboki gogortuz, edo zan duzun moduan, estrukzioki, gero eta arau zorrotza bat jarri, zertarako, karrera batzuk ez gertatzeko, ega gertatzen badiare bat. Gero leheneratze eurriak eta bat, hobeto eta bat. Baina, hau gelditzea orain, napaun impactoak egin beste jende jutetan, aber horretzen dezu. Aber horretzen dezu. Nik, jarri konuke, aipatu zu jendean impactoa, ezke, bi arazo da bat. Bata da, argazio hori ikusita sortzen duen percepzioa, hori, eta bi, horrek, leku horretan, zerrendatuta den balio ekologikoetan duen impactoa. Eta impactoa eta neurtu, alba kuantitatiboaki eta bestela kualitatiboak. Eta hori, kontua da, hor da bine jende hori, pasatzen egun hori taldeiten du, hor zer geratu da. Impacto larria, impacto zerren gai. Landaretzan, lurran, faunan, animalietan, zarata eta bat. Eta gero, ezke askotan, argazko ikusten eta hartatzen zadago, barutik. Merzlerren esaldia oso ondo da, osea, biodibertsitateaz gain, mendiak badauka balio, osea, afektibo, osea, hori, isiltasuna, lasaitasuna, eta balio hori danak ere zaitu berdia, hori ere balatu berdia. Bertatzen da, hemengo parketan eta, hemen entzatan, hori printzipio osatik kanpo dago, ordenazioetan sartuko dira bakarrikan zerak, eta hori du. Sortez azu hor, lokaz pila bat, justu enortan eurila indurako pila bat, eta azkenean,
betidanik eudan bidian, geratuko da lokatza eta geratuko da gorrituta, eta beste guztia juntetan dikan aste betea amarren eta ez tezu arrastu ikusiko agian, edo bai. Eta horren, aztertzen dana da, claro, beti bide behar errepikatu behar da, ohikoa da bidea errepikatu behar da, zapaldutako lekoa zapaldu behar da, eta garaia zintu behar da, du digabe, horra dibidez, aizkorri, bueno, garaia da korritzea eta bar, bueno, horiek ez, baina parametista botatzen dira zertxo eta untza xeako. Antxe, ugatza da bi, azkenin urteetan, biko, bueno, handikan, atie bialdu inbertia eta bar. Honek eskatzen badu, handik ezingo du pasa. Arrasten zaio, buelta bat, edo bilatzen da, garai desberdina bat. Eta horrek egiten duzu, balio batzuk dintzak gutxienez, bateragarria egin. Eta ego bestia, ezintza karrera egin izan, zorrotzago, ohiko erabilerak egin baino. Esan ere, karrera noski, hor dago jendetza horrek arrastu entziko du, demoa pixkatian hor. Baina, gara, historiko puntan, eozen urte garaitan, eozen txatan daukazu jendea. Eta bidean dauzkazu, hamarkadetan da markadetan ja dago, harria biztan. Osea, ligatura ematen da bitartean. Baina, eragaleatzen lekoak, momentu bat, aitza jotzen dezu lekoak. Hor, astu lur galeraz, lurariak ditu ez da galtzen, ez daulako, kastatu da. Eta, hortik aurrera esan, kiski guztiak kontenea bide hortatik, metro bat, 2 metro zabar, lopezea, eta gutxien ez zeteu areagotuko. Eta hori izan diteke estrategia bat. Eta gero bestea pertzeptzioa. Hor ikustezu, eta desde luego, korrekalaia baldin basea zoragarri jebiko zazu, korrekalaia espatzea jebiko zazu aztakei bat. Baina, bueno, jo que sé, pagoetanian, pagoetako karrera iteanian, ez dagoako jendetzari biltzen. Baina, claro, korrekalare batek esango, jode, erramo jatu batzen pagoetanian, da dios, behar ditzu, altagoza, salda, hila hortea, eta, bien, guain, abaren ditzeke, mendizale petu da betidan ikibiliana, eskoriko puntara ja dauka egin da, autopista txekorra. Aitzazio, belarra ez talako. Belarra juntzan eta lurra juntzan. Karo, zenbait lekutan hori autopista ez, ja da, 4 karrilik autopista. Dago, bat, eta hor du, karreraekin ezin izan exigenteago ohiko jendearekin baino. Osea, zumaiko flitzeko hortan, algoriko mutuazea hortan, Ostiral santuenez, 3 urte segidetan, 8.000 persona pasaita, kontatu gintzen. 8.000, barbaridade bada, atxekitzikoa zen korrika, atxekitzikoa zen oinez. Orduan, bitakoa, edo hori erregulatu, kopuran ebe erregulatu, takila bajarri. Itxi, eta takila bajarri. Eta tikiak banatu, prezioagatik, eta gero bestia, horretan egin izan duena, izen da, jarri metro beteko bide hori, eta metroko bide horretatik ez dira inorri. Eta zentzu horretan, konpatu ezkeo, baitala, 5 urtetik honea, estuo dago autopista. Autopista da, estuo dago. Alegia, gorritutako eta harria biztan dago hori da, estuo dago. Alatare, eta gero jendia, beti bide beretik jutan bitartean, lurraren gaineko eragina mugatuitea, egon kortuitea. Beste ere, zeratak, garaitan da bai, baina hori beste kontu bat dira. Eta guandik ez dut nik hemen, akastalibatzen bai jartzeu numeros clausus bat, ezin dalago harata honea ez diak abitzen fizikokin ja ez dialago abitzen jarri gure, baina beste lekutan ez dut handik ez dut, ez da egiten mendik aurrean nolakoa, baina ez dut ez dut, izango litzake urrengoa. Muga, sarrerak injun behar bendira, ja hori pentsatzen gutxeak emateu dartara, baina bueno, bagian iritsi, verdad? Hombre, yo... Oñederan ez dago? Eta algoreko punta Eta por primero ez egin bai, Oñederan oso leku gutxi bat da bada behalakoa. Horretik eskatu da. Un ederra. Bai. Oñederan. Hombre, algoreko punta horretan, hori da exagero bat, baina eske... Eske ingo da, gero da. Ez da egin behar, eske 8.000 estotzea eta hori bakarrikan 4.000 jasateko prest dago. Eta egin zima ditu, bidea zabaldu, eta... Zogat esan dut, bidea... Esan dutena izan da, bidea zabaldu, esan dutena. Estutu inditugu, ulertze, estutu inditugu, eta impactua bajatu inda, haber ulertzeke. Bidea egokitzen bai, eraginak eta impactuak murriztu ditzake. Osea, karrera bat, errekastua pasatzen eta bokatzen dibera, ez da izan baretan bat, zubi bat bintzat, eta erreka ez da interatuko, hori ditzake. Ordu, ekipamentu harin batzuk eta bat, lortu dezake impactua murriztia. Eta afektatutako, eragindako azalera, algorein
txikiako da, gaur, guain dela, 6 urte baino. Txikiako da, ekipat zolako. Guain, claro, ekipatzea junta izan dira, zerbe, urbanizatzen da izazkio mendia, orduan esan zan, eta iaz ere berriro esan zaigu. Urbanizatzen, claro, dia oso hitz, bilatutakoak, baina oso, ez dakit, oso deriva demagogiko, oso interesatua eragin dezaketena, orduan. Horiek esplikatu berdia, orduan, lokatz gainean, bakoitzak botazkipean, 300 gramo lurre eman berrian, euriteiteun bakoitzean, eta putzua daunean bakitzen, menditia baua, putzu bat zio, ordu jute izan aldarte. Eta ordu, bide bat baldin bada, metrokoa, metro tardikoa, ibetu zen ortofoto bat. Eta badaikoa bide bat, metro tardi, eta hori 2 metro tardi. Han putzua da, eta efectivamente, zabatilaki bideztegin bagoa, eta putzua ekiditzen aldea, handikan da bat. Putzu ere hartu, atxurrak entrenaje bati, harri pixkat bota, eta bide bat bueltatzen da metro betea. Eta metro betea hortan, konzentratutzen bai, impactoa, bide hori behar, gai da, asko zazen jende gehiago onartzeko, eragin gabe. Eta hori izen da, oen arte, eta gabiltza, zatika. Eta oso importantea da hori, eta karrera ez, karrera iteko da hemendik. Ez, benekun egin du, ez, handik etzaten pasatzeko, edo hemendik, edo garai hontan, edo modu hontan. Eta bestela, ez du hemendik. Horrekitan, baina, gero horre bekontuen kibar dezu, mendi bada, eta mendia dakan egitura, eta dakan harrikiak, eta dazkan dauzak. Eta jende guztiet pasadarko dugu tatekan, horretarako zimen ditugu harriak enduzkaila jarretezea, edo inbardeu, eta hon bezala utzi. Eta muga fizikoa izatea, egitako jakin barri, markatu, eta horretako jakin zibil. Eta norbertako jakin markulako, ezkaila jarri, harri txintxorrak ingana jarri ingoita guztian, eta gero hortikan, fistak eta parla. Eta hori ez da. Ez detentu. Armailak eta harria jarri da, jende guztiak konzentratzeko metro bitea hortan, eta inor ez den lokatzen nahitzeriekin arte, jun takoiakin, jun oinutzi, o jun bota ikzainak, hori hola. Eta eskailera jartzea, aldapa handia dugu, eskaloitxo batzuk, tarteka. Eta horrekin, igaldura bajatu idea. Aldapan, hori fizika kontra da, presioa lurraren gain, asko handiago da. Eta hori, igaldura nahi badek ekidin, bajatzak aldaiak, eta hori, inventori da prehistorikoa, ikarmaila jartzak, eta jende jungoa segurako, jungoa lasaio, mantuo, kontrolatuo, eta jungoa ikarretako bidetik. Bestela jungoa, pastarra du, eta ez da izan, bat patera du, eta handakak lojatzak beti. Eta kanala, eta guandikan, gukin deu, zati hortan, eta beste zati, eta beste sakonetan, zati berri bat indeu. Eta guatzak, baina identifikatuko da... Inventatu dezue bat, iradurak estuan sartu da, eta baina eskaladora sartu dezue, eta hain bideo berria da. Eta bideo hortan... Eta hartu beharrian, GR gauta bat apizko gordo zeona. Indezue bide bat, inventatu babestutako ere moa, hori? Hori da, narragilea. Esplikatu ez da narragilea. Hor, bide berria da, afirmatuta, eta dago pendiente konstante bat egin. Han jendea juga lasaio, eta pendiente gutxi egin. Igaldura, termino teknikotan, kilotan, bezala, bajatu itea. Eta establitzen itea. Eta beste bidea, ite itxi. Eta hori da, bide bat, egokitzea jende kopuru behar, impactu asko gutxiagokin, ibili egin. Eta hori da ditugu. Eta asmoa da, demoakin, illa leku konfliktibo horietan, era horretako interbentzio egitea. Eta hori egiten da, impactua murrizteko. Eta hori, termino, bidearen zabalero. Eta lur galera terminotan, ez da kolorik. Hola, interbentzio bat, txuko ninezio, emaitza honek bat ditu. Eta gero nik jendeak, hori atzen, junta ikusi. Leno, esan dezunean, errekabatu dago eta zubia hain. Perfecto. Eske, errota berritikan, sakontara, bide berri bat inventatu dezue. Eskadora sartu dezue. Eta? Hori, erreka jendea zirintzeko, indezue bide berri bat inventatu. Eta? Eta hori gozu bitxiki bat hor, frenatik oso gertu zeun lekutan da, beti zeun lekutan, indena da, arrazoak ematen zituna, konservazio aldetik ere, arrazoak ematen zituen bide bat, itxi eta berri bat jarri. Eta hor, afektatutako azalera murrizten da. Osea, metro karratu gutxio dago, zapalduta eta vegetazioak gabe. Eta igaldura, bajatu da. Ordu, bide batek arrazoak ematen baitu, gu itxi eta berri bat itea, ez da inundan arrazoa. Hori da, den daun arrazoa murriztu.
Ez da gitzen arazoa. Bide berri bat indeu, noski, bide berri indeu, zarrak etzekolako konpon bide. Ez genuen botako, 20 kamioian metro bi gotzeko gara. Indeu berri bat. Baina, claro, berri bat indezu, bai noski, zarrak etzulako balio, arazoak zitulako, konservazio arazoak ere. Inda, goitik, ez da gitzen duen arazoa. Bakatu duen uste, gaia aklaratu dagoela, beste norbaitek, beste galdera bat nahi balatu. Egikarauan, post itzaldian, saltu beste izen bat. Aipatu zuzia bifederazioan arteko talka hor. Argituta daude pixkat terminok zein zer dagokion? Ni dakita ez. Ia explica proiektos da, ni baino gehiago hori. Batek deitzen dio carreras por montaña, eta beste deitzen dio carreras en montaña. Izendapena desberdin ematen dio batek eta bestiak. Proposito desberdin ematen dio. Eta ez ni jakitela ez daukate komodo. Daki sententzia egin ziala eta bat, baina Ziklistak ere horrela gantzazte. Betiko biziketakoa, eta karretako biziketa. Bateri du biziketa zen, ez duro motorra hau zen dabe. Hori ere, ez da ematu, baina, dinari betiko biziketan, baina, elektrikoak sartzen dira, lehen jende asko sartzen iketzukantuk eta ezin zintzulako, sartzen dira, eta, nik uste horre bai, eta bizikleta asko, bidea zulatzen dituzten, da kastola gonean zen horako hilgoak dituzten, da nik ezakit, hori bai... Teorian legez pistatik ezin omen daiteke artean bizikleta. Ez teoria, egin araututa dago, ez dago, legeak diola. Bizikleta elektrikoa. Pistatik ez, bidetik ez da. Bidetik. Orduan, bidea zer da? Bidea zer da, homologatutakoa, edo planotan markatutakoa, edo hor badago utxune bat. Nirekin basozaren bat zebilela, pagotako guntzak ikusten zitena, egorra ematen, ze ara zintzala bizikleta egin azaldu, araño. Bizikletakin hori tipoakin. Bizikletarekin, ze ara etziola pista bizikleta joteko buko, legez. Ez gira basozaren egin zartuko. Aztenaren nahiko frente baluzkagu, eta horretzeko, baina... Gero impresio bat, boom hori ipatu dugu, ez da? Bindi bazterketan dela urte batzuk zantzan, alako, eskat egon portu dala edo, eskat lehen aina ez dala azten ari edo impresio hori. Ni datuak garrik ez daukat. Una barroteko grafik. Aunque, lasterrean dut esan, bizikleta, jaztia da. Gaurkoan zegoaren ez, egin milakeko kartoletan Baina hori, antolatzaile, ez da gino. Nik uste mendila mazikita zerioa dala, errillo, zela, lehenko igandien ere, irailean izaten da, lehenko igandien ere, bidea zen, umeik zen, polita da, baina gero ez dakio natura ezer, entzaio edo ez. Horta bultzatzen dugu eta niganea animatu izan dugu egin da, entzaitezte. Asko. Iraila pasaka. Oga dionakin, joera ondila dago mendira duteko eta ez bidetik. Zein bero. Nik uste ezin da la jendia. Ezin da la jendia. Nola egin bedila. Karrerak ez dugu igual, bai, eurila da honean, guztia da honean, ze kultura nioa, atzeratu dira. Bagintzat minimo batzuk bete bat du lurra berak, betetzeko, beste puntu bat izango nintzake, niretzako garrantzitsua da, horre gutxienez, lurra ez galtzeko. Hor, dator, eurile bali badu espera da bat, mugatuko dutela zein lekutan bastoiak zein daitezken erabilia. Azterketako araudi batzutan jarri den. Baina korrikalania bezain gehiago da jendia. Publikoana. Da. Leku batzutan jartzen du, zein lekutan egon daiteken publikoa. Ralliko karreretan da, egoten da, jende ezin daiteke dozen lekutan karrera, ikusten jarri kotxe mendiko karrera behietan da. Orduan, hemengo batzutan jartzen du, publikoan nun egon daiteken, mugatuta dela, eremu batzuk, egoteko eta bat. Nesa batzutan jartzen behar, dugun lanzadera talakoak. Zagama eskorrein, kotxien izaten da, salbesen tiempo da, ninguan, bakoitza beriatu ninguan, nun aparkatzen da, zen kotxe sartzen dianan bastan guztien. Eskorrein, aparkatzen behar leku, urtso urruti. Baina kontua da, jende guzti hori,
bakoitzaren aldetik, egin ditu orduak eta orduak eman ditu horrei gautzen. Kotxia, eskorreko kotxia ez da arazoa. Ze jendea jutea bidean, uste du bidean, hori bai. Kontua horietanak, 2 eta 3 ordu leheno erten ditu jaintzen dira, hangorek ditu. Hemengo kasotara junda, hemen inguruan matxera izan di, Euskal Herriak euna eremu babestuetan egin diala karrerak ez. Eta eremu horiek ja berez eukitzile arautegi bat. I deklarazio egiten dekenean, hau babestutazio bihurtu bezala arautegi bat zio. Eta irakorko izuet, hemengoa, zauzko indurritzako deklaratu zakian, ze oso gartzen duen babestuta dabela eta zein ez ez. Eta adibidez jartzeu. Hola motxian, usos prohibidos, especies protegidas, tartar muerte, no sé qué, verter escombros, aprovechamiento de yacimientos, encender fuego, instalación de altas, cualquier actividad que suponga degradación de los suelos. Toda acción edificatoria, la realización de pintadas, señalizaciones, alterar la calma. Oigan, debe cautado, arau aldao lehen barru aldao, hau ez aldan nahiko esateko, hemen ez tokarari ditu. Galdu ditet, Esan bera, hemen autoritzatzea 2. Bata da triatoia, pasatzen dana, jende guztia, urte guztia, goiz, arratzalde dibitzan lehutik, alegia. Zartu zuri ondotik, bidetik jan joan, oinezko bidetik arrastegira, arrastegirik joan egorezko zubira, eta pasaberatik gara. Hortzea, karrera bati, hori gara este baino, inberko egitxi, jende guztiantzako. Esan ere, ez du aparteko zabarete. Bide hori ere, bultzatu zan esateko. Hori da, eta bestia da, mastikrosa hori. Mastikrosa pasatzen da. Biotu hori kanpo egiten ditu, mastitatik eta bueltak, eta barruan egiten duen zatila, barruan da, kanpinetik anjetxi, Moilarriko kargaderura, oinezko betiko bidetik, osea, orduan bidea, eta gero, zementoko hormigoizko bidetik ertetzea berriro kanpinekora. Osea, ez du egiten ezer desberdin, diferente berririk. Eta gero, zaratenena, haimerko ditzaioke, ez da egipeko kanpinari bizitzek endu. Laiz eta periferiko neon, laiz eta zatikan kanpoan, eta ondo hartzen, kanala ondo da jendien, zaimerko ditzaioke, espadarroa jartzea, hau haber entzitzeke. Hori di arau, generiko batzuk, gauza eragina baldin badu. Gauza hartu behar dira, hartu behar bezala. Baina bestela, hori, karrera bat zatekoen, junberko izue, nahi bazue, hemendik. Junberko izue, hemendik. Horre eragina handiena golfa egiteko, baina handi berean, ibehitzen da ez baimendutakoa, golfa, egunko lekuan, eta eragin egin gabe, hori da, la kuadratura del zirkulo da, hoxe da, gauza bat esan, eta handi berean, eta hortxe da, Baina, karreran kontua, mastikrosa, ordura orden batean, lehenengotik, azkenengoa darrak aldintu. Eta pasadia, han goiti bera, jende normala gesten dan bidetik, nik uste gutan ondo gehiago pasago ginen handikan, eta gero hormigoizko bidetik gora. Ez dakit. Eta korreka dikoan ez dugu marroak estikoa, azte gartzen, ez dakit. Eta zetsu horretan, hortik diteu bitartean, baimena ematen zailo, ja, urtero. Eta hor beste probik ez da egite, surfeko probak, itxasko egite jana, jari bazatzea, kanpoen suposatzen da, eta bestik ez da, Ni alde jenditzen dugu, jenegetan moduan aipatu, basekian DJ Van Prubelan ezaguntzala, kargaleko partan kontzertua montatu nahi. Eta montatu zuen, eta gero jarri gitu. Eta diputazioak ere diatu zuen guarda baizpare, goatzen naiz, guarda jarri zuen. Kontrolatu gara zenbat zaharra eta zuen, baina bafleak eta jo zituzten, bai. Enioko kontazio. Nio batzian oso ondo, horatzen zuen garakin, bueno. Baina orduan, bat izan zan baimenik gabe. Bat izan zan baimenik gabe. Udala tartia dutzan, eta bueno, baimenik gabe. Eta gero, jendeak eskatu ditu eskontzak. Hau, enpresa bat, eskontzak, bueno, bat baina bine. Eskatu ditu eskontzak. Antxe, kargadekoan. Eta bera da, eskatzen jendia. Eta bate, egazkinakin... Behiak kontu noa zaren, hemen udala beak promobitu zinean zean, konzertu gura. Segila. Konsejala beha, hau musea, zetxon, bueno, txiki hori.
da zain. Gabonetako spot batek hor grabatu zen, Gabaz, ez da egiteko. Eta esatzen grabatzia libre dara, baina zarata ez, musika, baina musika bertzen, jarri jozue talde bakoitzai, transistori txiki bat aldarenean, baina altabotzik ezin duzue jarri, ezin da entzuen eta holako txorrara egin dara, osatu egitea, eta entzuen, eta hori ikusten dut telebiztan, eta sekulako eskandalua, zarata entzutezan, eta jendean dantzan. Baina, in situ, zaratik agintzuen, baina, hori da. Bueno, no te estoy llamando eso. Bueno, vamos a